urteko etenaldiaren ondotik larun batean itzuli da Nafarroaren eguna. Jendetza bildu da zutik gitezen berriz lemapean iraganen besta ederran. Arratsaldeon ikusentzuleo, gaurko saioa Arbonako plazatik agurtzen dugu. Astelena da, beraz asteburuari begira jarriko gara, eta nola ez, larun batean Baigorrin iragantzen Nafarroaren eguneko irudi onenak proposatuko dizkizuegu, eta baita ere atzo maiatzaren lehenakari Baionan iragantzen manifestazioa ere kontatuko dizuegu. Ongi etorri! Maiatzaren lehenean, langileen eguna, 2000 lagun inguru bildu dira Baionako karriketan, 4 sindikatu eta beste horren beste elkartek deituta manifestazio bateratu batean. Pour que tout le monde puisse vivre dignement de son travail. Mundu guztia bere lanetik duintasunez bizi dadin. Duintasunez bizitzeko adinako eros ahalmena bizi maila duin bat izan dezagun. Et qui nous appelle aujourd'hui à porter ces revendications ce jour de 1er mai. Baina 5 ardatz izan dituen errebindikazio eguna izan da, eta azken hauteskunde presidentzialen itzala oso presente egon da. Je pense qu'après le résultat qu'on a eu au présidentiel, emaitza honen ostean badakigu elkarrekin borroka egin beharko dugula, langile, erretiratu eta langabeek. on voit bien que le système il va dans le mur. Ikusten dugu sistema paretaren aurka doala, ikuspegi ekologiko, sozial eta ardatz horiek hartu ditugu gaur. Horregatik lan duinaz gain, remettre de l'argent, des moyens dans les services publics. Zerbitzu publiko indartsuak ere eskatu dituzte. Arrête de se dégrader à une vitesse hallucinante. Baina baita eraldaketa ekologikoa, emakume eta gizonen arteko berdintasuna eta etorkinei harrera. Nola eraikitzen dugu egun hori? Hartzen ditugu amankomunean ditugun puntu super garrantzitsuak. Da hola, elkarrekin lortzen dugu karrikara ateratzen. Beraz badakigu, heldu diren urteetan, hilabeteetan, hoien inguruan mugituko garela, batez ere lan nuin baten alde. Eta hori badakigu ez dela izango posible gure lan baldintzak hobetu, Madrilekin edo Parisetik negoziatuz. Hori badakigu Euskal Herritik Euskal Herriarentzat negoziatu beharko dugu, eta borrokatu behar dugula, beraz gure leloa baita aurten Euskal Herrian egin dezagun posible. Eta puntu horien inguruan bertan lan egiten duten eragileek ere bat egin duten maiatzaren bateko deialdian, alda, bizi, etorkinekin eta enbak. Biziki importantea da guretako, bai ekologista mailan aritzea, baizik eta sozial mailan ere. Eta beti lotzen ditugu biak. Eta ez da ekologista izaten ahal, ez badugu kontuan hartzen sozial maila. Arazo ekologikoa eta arazo sozialak biak zera arrunt lotuak baitira. Lehenik klima aldaketa pairatuko duten lehenak izanen dira maila sozial apaleko jendeak, bai gure herrietan eta bai beste herrietan ere, jadanik ikusten da, Afrikarrak dira, egan nahi baita Afrikarrak, Asiarrak, herrialde pobreenetakoak, horiek dira lehenik pairatzen dutenak, gero onera etorri eta klase pobreenek pairatuko dute lehenik. Eta bertaratzen diren pertsona horiei lanerako karta eta aukera eman behar dela ere aldarrikatu dute. Batzuek badute lan izen emateko eta ez dute papelik, eta ezin bestekoa da hori borroka egitea, horiaren kontra, baduzu ez dute lan egiten papelik gabe, eta galdetzen dugu normalizazio bat haietako lanaz. Funtsean, beren hitzetan, biztan dena langileen eguna da hau eta langileen eskubideen defentsa eguna, baina gizarte osoarentzat nahi dugun aldaketa aldarrikatzen dugu hemen, eta ez da bakarrik lan munduan, baizik eta gizarte osoan alternatibak plantan ezagri behar direna. Deitzaiez gain, beste hainbat alderdi politiko eta elkartek ere parte hartu dute Baionako ekitaldian. Euskaltzaindiak ikur diplomak banatu dizkie 2021an izendatutako urgazle berriei. Michel Agnak, Enego Bidegain, Itxaro Borda, Pantxo Etxegoin eta Magia Anje Uget izan dira Ipar Euskal Herrian Euskararen Akademiak izendatu dituen urgazleak. Baionan antolatutako ekimenean Andres Urrutia Euskaltzainburua eta Xabier Parrilla Etxart Baionako auzapezordeak harrera egin die urgazle berriei. Beren lana Euskaltzaindiarentzat premiazkoa dela gaineratu du Andres Urrutiak.
Euskaltzain urgazle izendatu berriei agiria eta pina emango die. Horrek ze esan nahi du gure aldetik aitortza. Baina ez aitortza eta ohorea, bakarrik, aitortza ohorea eta lana. Euskaltzaindiak Baionako ekitaldia erabili zuen Bernard Urtz ohorezko euskaltzainari ere bere ikur diploma banatzeko. Bi urteko hutsunearen ostean, Nafarroaren eguna ospatu da berriz Baigorrin. Nafar guztien elkarteratzea edo horrelako egun bat egotea politia da, ez? Nik uste gaina hemen sortzen den giroakin eta egoten den jendetzakin politia izatea. Egun garrantzitsua Nafarroa, Beherea eta Garaiaren arteko sareak ehuntzeko jarraitzen dugu esaten Nafarra bat eta bakarra, oseak... Baina haratago doana. Nafarroaren eguna da zinez euskara eta euskal kulturaren erakusle den ekitaldi bat, eta zinez hortan emaiten dugu indaja euskaraz egitearen dena eta euskal kulturaren leio izaitzea zinez. Eta aterki horrenpean, goiz-goizetik jende andana bildu da Baigorriko kaleetan barna. Zinez, plazak egiten du behiz ikustea, Baigorriko plaza, jende mukuju betea, piskat ahituak gira ere zen, zinez bada jende eta orainik goiz da. Beraz, zinez plaza egiten du eta ikustea hainbeste, behiz zigante, dantzari eta, emozionatuak gira piskat. Dantza, musika, bertsolariak eta nola ez. Eta guztiak uztartzen dituen kale jirarekin hasi da besta. Tartean Baigorriko erraldoiekin batera dantzatu duten lekun berrikoak eren, lehen irtera beren herritik kanpo. Beti da orduritasun puntu hoi, baina nik uste aurrein behar dela, hortako ensaiatzen dut, eta nik uste ondo ateako dela, eta jazta. Iruñako duguna dantzataldeko kideek ere, 2 urte itxaron behar izan dituzte Baigorrin dantzatzeko. Gorde ditugu gogoak eta grinak, eta beraz, berezia, beti da berezia Baigorrin dantzatzea gaurko egunez, baina urten are bereziagoa. Eta nola ez, gogo horrena adierazle Euskal Herri guztitik gerturatu den jendea, noski, Nafarroatik. Gu Iruña ondotik, Barañaindik etorri gara. Baina baita gainontzeko herrialdetatik ere. Bilbotik nator, Olaberriatik, Gipuzkoatik. Denak festa giroaz gozatzeko peskizan, baina baita. Euskal kultura bultzatzeko, lehendik eta behin, da gero bina parron arteko anaitasun, arrebatasun hori sendotzeko, ezta? Aberri eguna ez bezala, dano bakoitzak beraldetik egiten duela, hemen danon artean egindako festa bat da, bai iparraldeko eta hegoaldeko jendia biltzen garela. Lehen aldiz 1969an antolatu zenetik egin den bezala. 53. ekitaldia lehen aldiz larun batez, eta ohiko giro onarekin, baina normalean baino gazte gehiagorekin. Usaian igandetan egiten denetz, aurten pentsatzen girin jende gehiago izan entzela, eta beste publiko bat ere unkiko ginuela, batez ere gazteak gehiago ginez edo, eta ala da iduriz. Beraz, kontent eta entsaio bat da ere aldi berean derrigortua zen, eta ez dugu guk ere zautatu larun batez egitea hauteskundeak baitziren joanen igandean, baina entsaio polita emaiten du hasteko, ageriko biak bilana eginen dugularik. 2 urteko lozorro eta negu luzearen ostean, zuhaitzak loratzen diren moduan, gure kultura ere esnatzen doan seinale. Datorren uda berria bai, zuen zati zaudadila. Eta udaberri horrek Baigorrin utzi dizkigun irudiekin amaituko dugu gaurko saioa. Ikus entzuleok, hala nahi baduzue, bihar arte.